Emakume eta gizonen berdintasunerako gunea, emakundek koordinatzen dauen gune bat da, eta entitate eta erakunde ezberdinek antolatutako ekintza osatuta dago. Helburua da, entitate eta erakunde horiek berdintasunaren alde egiten dituzten aleginak batzea, ikustaraztea eta euren arteko sinergiak sortzea. Beti esaten dugu, berdintasuna lortzeko gizarte osoaren implikazioa behar beharrezkoa dela, eta uste dugu gunea zentzu horretan eredu bat dela, eta gonbidapen bat gizarte osoari berdintasunaren alde egiteko, ez da?